Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur abenduak 21, osteguna da, eta gaur bi gonbidatu izanen ditugu. Batetik, Ane Almirantearena, Euleak elkarte feministatik datorrena, eta Kiba Produkzionesekin batera, Puccini y la Mujer opera aurkeztu berri zuten abenduaren 15ean Nafarroko Antzerki Eskolan, eta operaren inguruko xehetasun gehiago emango dizkigu Anek. Eta bestetik, Katrin Ginea, geltokiko koordenatzailea dena, eta urriaren amaieran ireki berri zuten trastotekaren inguruko galderak eginen dizkiogu. Baina beti bezala, elkarrizketak baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1880an, Manu artean, Erresuma Batuan, emakumeentzako sufragio eskubidea onartu zuten. Munduko lehen lekua izan zen. Urte batzuk geroago, 1959an, Dwight David Eisenhower, estatu batuar presidenteak, Francisco Franco bisitatu zuen Madrilen. Egun berean, baina 1978an, Batallon Basko Espainolak Jose Miguel Berañan eta kidea hil zuen Angelun, Lapurdin. Eta bukatzeko, 1984an, Jose Antonio Ardanza aukeratu zuten Euskal Gobernuko lehendakari, Carlos Garaikoetxearen ordez. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Ostegunean batetik ipuinaren ordua Maitane Perezekin. Maitane Perez ipuin kontalariak istorio berri eta ziragarriak kontatuko ditu ordu betez, 4 eta 8 urte bitarteko txikientzat. Jardueran parte hartzeko aldez aurretik izena eman behar da, bestetik irakurle taldea, Iriondakin solidoak. Sanduzelaiko liburutegian Jon Alonsoren Iriondakin solidoak liburua izanen dute hizpide. Arratsaldeko 7etan ekingo dio irakurle taldeak saioari. Fertxu Izquierdo idazleak koordinatzen du saioa. Ostiralean, Obe Ixilik. Obe Ixilik, Itziar Ituño eta Ramon Agirreren antzezlana Gaiarreko oholtzan ikusteko aukera. Ez zenuen zertan esan, eta batez ere fedetxarreko baten aurrean. Hain zuzen, gaur egun, edo zer esan da ere, eztabaidarako gai bihurtzen baita. Mitxu, klima aldaketa, amatasun subrogatua, eztabaida dantzan dago, baina non eta nola eztabaidatzen den beste kontu bat da. Ez dakigu, hala abiatzen da obra. Arratsaldeko 8etan Gaiarrantzokian sarrerak 8 euroren truke. Larunbatean Leiotikan taldearen kontzertua. Iruñeko punk rock taldeak disko berria aurkeztuko du Totem Aretoan. Etorkizuna ginenean. Aingura izango da kontzertuko talde gonbidatua. Arratsaldeko 7 izanen da sarrerak 12 eurotara. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Iruñeko alkatetza aldaketa Kongresura eta Sánchezen eta Feijóoren hitzordura iritsi da. PSOEko eta PPko buruzagiek bihar ikusiko dute elkar, Ibarrolaren aurkako zentsura mozioaren ondoren. Gobernuko presidenteak argi utzi du. Ez dugula estrategia aldatuko. Alkatetza blindatzearen truke lan erreforma babestu zuela gogorarazi dio Barkosek UPNeri. Eskuineko berrian, Irupek 52 milioi inbertituko ditu eta 150 lanpostu sortuko ditu noainen. Zein Startup Day lehiaketan saritutako bioteknologian. Beko berrietan batetik 20.000 euro lortzeko bizikleta erronka helarentzat. Bestetik, rantxera eguna arenan Tenampa taldearekin. Jarraian, osasunak ondo maitu nahi du urtea Mallorcan. Argazki nagusian, erosle bat 20 zenbakiko administrazioaren lehiatilan Iruñeko Gazteluko plazan. Titularrean, loteriaren ilusioa. Txiniaren jaiotze data eta fetitxearen beste zenbaki batzuk. Eskuineko berrietan, batetik Europar Batasunak itun bat itxi du migratzaileen etorrera kontrolatzeko. Bestetik, Tokerok baztertu egin ditu bere aurrekontuen oposizioak aurkeztutako 37 zuzenketak. Ondoren, neguak temperatura altuak ekarriko ditu, normalean baino askoz gehiago. Eta bukatzeko, ostalaritza erreserba fantasmen aurka. Diario de Navarrako titular nagusian, PSNek bere afiliatuei jakinarazten die mozioa ez dela beste udalerri batzuetara zabalduko.
Ibarrolaren irteerak izendapen askeko 36 postu uzten ditu airean Iruñean. Argazki nagusian, familiak gozaldu, askaria eman eta afaldu egiten du egunero mahai txurdin honen inguruko gelan. Familia bat 9 metro kuadrotan. Senar emazte batzuk eta haien 3 seme-alabak Iruñeko etxebizitza bateko gelan bizi dira, gela guztiak alokatuta. Eskuineko berrietan batetik Sánchez eta Feijóo bihar bilduko dira gaitzespen gogorren artean. Amnistia, botere judiziala eta RTV kongresuan egingo den topaketako gaien artean. Bestetik, hazkuntza baimenaren lehen 4 asteak ordaindu eginen dira. Familien legeak amatasun baimena 20 astera igoko du aita bakoitzeko. Bukatzeko Baztan Bidasoako LH-ko ikastetxe berriak 23,8 milioi euroko kostua izanen du. Garako titular nagusian, EAJak eta PSek Arabako fiskalitatea hitzartu dute PPrekin. PPren Iruñeko itunak Arabako kontuak onartzea eragotzi zuen arren, politika fiskalak EAJaren, PSren eta Espainiako eskuinaren arteko de facto koalizioa gaitzea ahalbidetu du. Argazki nagusian Paristik Bruselara, Europak beste koska bat estutu du migranteen aurkako politikan. Europa leku are arrotzagoa izanen da hemendik aurrera egoera irregularrean dauden milaka migranteentzat. Argazkian eskuinean legea sustatu du Gerald Damanin barne ministroaren aldamenean, joan den asteko irudi batean. Ezkerrean analisia. Jenin, Zisjordanian, Gaza ere bada tituluarekin. Beko berrietan batetik Gernika, Kers taldeko lehendakaria, huts egin dugu, akatsak onartu ditugu. Bestetik, Atletikek 3 puntuak eskuratu ditu azken asperenean. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Olentzero Euskal Herrira Irratira etorriko da gaur. Saio berezia irrati zein bideo streaming bidez zabalduko dute, arratsaldeko 6etatik 8etara. Deitzen dutenen artean, kultur opariak banatuko ditu ikazkinak, liburuak, CD-ak, DVD-ak eta mailokoak. Beste berrian, Joseba Sarrionandiak dioenez, Marcos Jimenok hizkuntzarekin gauza berriak sortu zituen artista izan zen. Joseba Sarrionandia irrintzi dorrean izan dugu gaur, plazaratu berri duen Marcos Jimenoren 101 letrakartel liburuaz mintzatzen. Eta bukatzeko, IKEA eta Carrefourren greba deitu duelak abenduaren 24rako. Kontziliaziorako eta atsedenerako eskubidea aldarrikatzeko xedez eginen dute greba. Elak egun berean, besteak beste, ehungintza eta zapata merkataritzan ere deitu ditu greba. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Ane Almirantearen arekin gaude, Euleak elkarte feministatik datorrena, arratsaldeon, eta ongi etorri. Arratsaldeon, mila esker. Aurten Puccini La Mujer opera abian jarri duzuen Nafarroan, Kiba Produkzionesekin batera, baino operarekin abiatu aurretik, konta iguzu zergatik Eulea bezalako elkarte batek egiten duen honekin elkartasunean aritzea opera honekin egiteko. Zer da Euleak? Euleak elkarte feminista bat da, eta guk lan egiten dugu emakumearen aurkako edozein indarkeria desagerrarazteko. Orduan, alde batetik egoera horretan dauden emakumeak laguntzen ditugu, laguntza soziala eta juridikoa eskaintzen dugu. Bereziki lan egiten dugu prostituzioan dauden eta salerosketaren biktima diren emakumeekin, baina edozein motatako indarkeria mota desagerrarazteko lan egiten dugu. Orduan, izan daiteke adibidez, bikote indarkeria edo indarkeria sexuala, horrela. Eta bestaldetik sentsibilizazioa egiten dugu. Guretzako oso garrantzitsua da sentsibilizazioa arazoa prebenitu ahal izateko, indarkeria mota hau. Eta Kiba Produkziokoek gurekin kontaktuak jarri ziren, hau ona ekartzeko, obra hau. Nafarrora, ez? Abenduaren 15ean Nafarroko Antzerki Eskolan aurkeztu zen opera hau, ez? Hori da. Eta zergatik erabaki zenuten baiezkoa ematea? Puccini izan zen opera konposatzaile italiar bat, eta oso miretsia da sektore horretan, baina bere obra guztietan
pertsonaia, emakumezko pertsonaiak gaizki amaiera txar bat dute. Edo maitasunarengatik hiltzen dira, edo hiltzen dituzte, eta bar. Orduan, haiek egin dutena obra honekin da emakume horiei buelta ematea. Da pixka bat gure gizarteko kritika moduko bat, azkenean guk normalak ikusten ditugun gauza asko daude gure inguruan, azkenean gure gizartea parametro batzuz eraikita dago, matxistak, arrazistak eta homofobak direnak. Orduan, haiek egin dutena da hori obra horiei buelta bat ematea, jendeak konturatzeko agian amaiera horiek ez direla azkenan ohituta gaude gauza batzutaz eta horiei buelta emanez gure pentsamendua ere aldatu daiteke. Horregatik pentsatu genuen ona Nafarroara ekartzea. Eta duela zenbat jarri zineten harremanetan? Duela hilabete batzuk, 3-4 hilabete, gutxi gora behar. Zer aurkituko dugu obran, ze badakigu 3 artista egonen direla, ez dakit ze funtzio duen artista bakoitzak edo? 3 artista dira, bata pianista, bestea sopranoa, eta gero Maite Marin da aktorea, gidoilaria eta zuzendaria. Orduan, soprano bat dago azkenean Puccini operako konpositorea delako, eta antzeslan hau operarekin zerikusia duelako, eta aktoreak bion artean egiten dutena da berri daztea, historia horiek berri daztea. Eta ze gai jorratuko dituzte opera honetan edo? Ze aldarrikatuko dute adibidez? Obran zehar Puccinirekin hitz egite dute eta esaten diote Puccini utzi dazu ezakitzer egitea edo nik nahi dut libre izatea edo olakoak. Berarekin hitz egiten dute. Eta aurretik egin dituzue horrelako proiekturik edo izan da zuen lehenengo ikuskizuna? Ikuskizuna lehenengo izan da. Guk hitzaldiak, tailerrak eta kanpainak egin ditugu, sentsibilizazio moduan, baina lehenengoa da ikuskizun bat, holako ikuskizun bat antolatzen dugu. Eta zer nolako balorazioa egiten duzu? Oso harrera ona izan du. Jendeak oso pozik atera zen antzeslanetik. Gainera, antzeslana bukatzerakoan aktoreak jaitsi ziren jendearekin hitz egitera eta hori asko eskertu zuten juntzen jendeak. Zer eskaini dizue elkarte bezala obra honetan parte hartzea? Nola zer eskaini? Zer lortu duzu edo zer bereganatu duzuen edo obra honetatik, zer ikasi duzuen? Nik adibidez ez nuen Puccini ezagutzen, ze operako sektorea ez nuen ezagutzen. Eta guk badakigu emakumea ikusarazi behar dugula, kulturan, artean, hori da gure egiteko bat. Baina adibidez operako alorrean ez genuen inoiz edo lan egin edo operako ikuskizunetan parte hartu. Orduan guretzako ere izan da beste aldaketa ez, baina pixka bat ampliatu nola esaten da. Pixka bat ampliatu garela beste sektor bat. Eta beste proiektutan edo zaudete sartuta orain edo zen momentutan dago momentuan elkartea? Orain betiko bidean gaude, ez dago proiektu handiren bat olan prozesuan, baina tailerrak eta hitzaldiak antolatzen ari ditugu. Eta elkartean jende gehiago sar daiteke edo nola egiten da zuekin kontaktuan jartzeko, ez dakit imaginatu nik proiektu bat dudala ez, eta zuekin kontaktuan jarri nahi nazera. Nola egin dezaket hori? Hori edo gure korreoz edo telefonaren bidez, gurekin kontaktatu daiteke. Hori gabe, bai. Beraz, balorazio ona egiten duzue opera honekin,
momentu honetan Nafarroan ez aurkeztu zen, baino beste zenbait hiriburutan, hiritan, auzotan edo egonen da ikusgai. Bai, oraindik ez daukate data konkreturik, baina egin dituzte beste leku batzutan, Madrilen adibidez, eta hori ona ekartzeko aukera izan genuen, eta baiezkoa eman genion. Eta zergatik joan beharko ginateke Puccini La Mujer opera edo ikuskizuna ikustera, horrela amaitzeko. Azkenan, lehenago esan dudanarengatik, kulturan eta artean emakumea ikusarazten dutelako. Eta guk, ohituta gaude adibidez, pertsonaia nagusia mutila izatea eta emakumea gizonen azpian egotea edo gutxia etzia egotea. Eta honek horri buelta ematen dio. Eta nik uste dut, Puccini La Mujer ikusten baduzu, zure pentsamoldea ere aldatzeko aukera duela. Oso ongian, mila esker etortzeagatik eta zorionak egiten duzuen lanagatik. Mila esker. Gaurko eta biharko guraldia entzun dezagun orain. Gaur zaparradak ipar isurialdean, bereziki ekialdean. Atzo baino euri gutxiago eginen du eta leku gutxiagotan. Hala ere, itsasaldetik zaparradak sartuko dira ipar isurialdeko eskualdetara, bereziki Gipuzkoara, Nafarroa iparraldera eta ipar Euskal Herrira. Zaparradak bakanagoak izanen dira Bizkaia mendebaldean. Hegoaldean ia ez du euririk eginean eta hodeitza tarteka saretu egingo da. Ipar mendebaldeko haize bizia ibiliko da, tarteka zakar, eta temperatura maksimoetan ez da gora berandirik izango. 8 eta 10 gradu ingurukoak izanen dira barnealdean, eta 12 eta 13 gradu ingurukoak kostaldean. Ostirala, osteguna bezala hasiko dugu. Egunaren lehen partean, zaparrada batzuk botako ditu ipar isurialdean, batez ere ipar-ekialdean, baina orduak igaro ahala, aterruneak lusatzen joanen dira. Hegoaldean ez dugu euririk espero eta eguna hodei askorekin hasiko den arren, arratsaldean ostarteak irekiko dira. Ipar-mendebaldeko haizea bizi samar ibiliko da eta indarra galtzen joanen da egunak aurrera egin ahala. Temperatura apur bat igo daiteke. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Katrin Ginearekin gaude, geltokiko koordinatzailea dena. Arratsaldeon eta ongi etorri, Katrin. Arratsaldeon. Trastokeka ireki berri zenuten urriaren amaieran, ez? Eta hitz eginen dugu, zer den trastoteka, zer egiten duzuen hor, eta zergatik sortu zen proiektu berri hau, ez? Beraz, zer da trastoteka bat? Bale. Trastoteka da gauzen liburutegi bat, edo gauzateka deiturikoa ere, eta, izenak dioen bezala ez, bada liburutegi baten antzeko espazio bat, baina liburuak hartu beharrean prestamoan gauzak hartzen direnak. Eta ze gauza, normalean erabilera gutxiko gauzak, edo gastu, edo koste handiko gauzak, ez, eta etxean izaten ez ditugunak. Ditugu gailu ezberdin pila bat, eta alde batetik taladroak eta holako gauzak erraminta ezberdinak daude, baina baita ere osasunari lotutako gauzak, muletak, aixialdirako gauza desente ere, kanpin dendak eta baditugu, jolasak eta ere bai, pero, bazkariak edo bazkaria hundak egin izateko, kolektibo edo kuadrillan, ez, irterak egiteko kasula hundiak eta holako gauzak ditugu. Eta nola funtzionatzen du trastoteka honek? Nola egiten da gauza horiek alokatzeko edo zenbat kostatzen dute? Hori da, bai. Haukagu katalogo bat, bai fisikoa, bai online, web horrian, eta bertan jendeak ikusten alditu etxetik, ez, gauza dauden, eta momentu horretan trastotekan dauden edo alkilatuak dauden, ez? Orduan, behin aukeraketa eginda, geltokira etorri behar duzu,
horretarako prestatu dugun espaziora, trastoteka deiturikoa, garai bateko lehiatia batetan dagoena, eta ordutegia da, astearte eta ostegunetan arratsaldeko 5:00 zortzietara, eta larunbatetan goizetik 11:00 ordu bietara etorri daiteke, eta bertan egoten da aritz eta voluntario talde bat, gure voluntarioak, harrera egiteko. Eta orduan, hona etorri, behar duzuna eskatu, eta mailegua izaten da aste batetarako. Vale, orduan, normalen aste batetarako eskatzen alduzu, bitarako baldin bada, luzatzeko edo, baina printzipioz zuk eramaten duzu aste batetarako. Orduan, asteartean etortzen bazara, urrengo asteartean itzuli beharko duzu gehienez. Vale? Eta maileguak dira, €1 eta €3 arte bitartean. €1, 2 edo €3 hori. Gauza da, jendearen konpromisoa nahi dugun eta itzuli da, ez diogu etekinik atera nahi honi, baina bai pixka bat gero gastu batzuk izan ditzazke horren mantenimentuak, eta pixka bat horrekin. Eta gero baita ere badaukagu figura bat deitzen dena superusuarioa edo erabilera super erabiltzaileaz. Eta bada 20 euro ordainduta urte oso batetan nahi dituen adinako gauzak erabili ahal izateko. Eta nola sortu zen trastoteka honen ideia? Zergatik erabaki zenuten hau geltokin irekitzea? Bale, ideia berez, mundu mailan ja badaude esperientzia batzuk, estatu mailan ere, Katalunian egin zen lehenengoa, haiekin harremanetan jarri ginen hasieratik. Duela 3 urte hasi ginen ja proiektuarekin, eta ideia Nafar gobernutik proposatu ziguten. Inguru hiro departamentutik esan ziguten, ekonomia zirkularraren barruan, proiektu hau martxan jartzeko proposamen egin ziguten, pila bat gustatu zitzaigun, eta, traba batzuk izan ditugu urte hauetan zehar, eta aurten ja, azkenengoz, martxan jarri ahal izan genuen, eta egia esan oso ilusionaturik, erantzuna izan da ikaragarrizkoa, erabilera dexente izaten ari da, jendea galdetzera etortzen da, igual batzuk ez dute, guztiek ez dituzte eramaten, baina, etorriko naiz ez dakien zerbait egin behar duanean edo, eta prentxean eta ere, eta medioetan harrera oso nahi izan du, orduan oso kontentu gaude. Eta ze helburu finkatu zenituzten proiektu honekin hasterako orduan? Helburuak, helburua nagusia da jendea, erabilera partekatua izatea, ez? Irisgarria izatea jendea beharrak dituen jendeari entzako, edo beharrik ez duetan erentzako ere. Gero, azkenean kontsumo mota ezberdin bat bultzatu nahi dugu, ez? Eta ez erosi, gaur egun hola gaudelako dituak. Taladro baten, esaten da taladro batek erosten dela eta benetan erabilera izaten dela minutu gutxitan, ez? Eta ez egun erabiltzen den gauza bat. Orduan gu nahi duguna hori ekiditea, ez? Eta gero amalurrari min gutxiago egitea, ez? Eta jarraitzea eta jendeak erabilera anitza egitea. Helburu horiek bat egiten dute zuek finkatutako lelo batekin dela erosi beharrean erabili, ez? Zer adierazi izan nahi duzu lelo honekin? Azaldu dizuana, ez? Kontsumitu beharrean, erosi beharrean partekatu. Eta gero, alde batetik azaldu dut, ez? Guk materialak guk erosi ditugu, diru laguntzarekin, crowdfunding kanpaina batekin, azalduko duena, baina baita ere jendeak bere aportazioak egin ditu. Orduan, jendeak ekarri ditu, etxean erabiltzen ez dituen gauzak eta hola partekatuak direnak, ez? Erosi ditugun gauza batzuk berriak izan dira, baina beste batzuk bigarren eskuko gauzak erosi ditugu. Orduan, horiek ere balorean jarri nahi ditu. Eta gero, crowdfunding kanpainarena ere guretzako oso garrantzitsua da, ez? Zen, esan bezala proiektua geltokirena da, Nafar gobernuarena da, baina jende guztiarena izatea nahi dugu, ez? Eta hori bat da erabilaren bitartez, baina beste bada crowdfunding kanpaina honekin. Guretzako garrantzitsua zen jendeak proiektua norberarena bezala hartzea, ez? Orduan kanpaina hori
martxan jarri genuen duela ja 30 baino gehiago, eta 24an amaitzen da, olentzero egunean, orduan, bueno, baiteko indikan opari itxo bat egin nahi baduela ezberdina, egin dezake. Trastotekako crowdfunding kanpainan parte hartu, egia esan oso kontentu gaude, 5.000 zen minimoa iritsi gara, pasatu dugu, oraintxe 5.763 eurotan gaude, egun batzu falta dira, beraz oraindik diru pixka gehiago sartuko da segurazki. Eta bueno, pues, horrekin oso kontentu, jendeak aportazio desente egin dituelako, sariak ere, bueno, pues, iruditzen zaigulako crowdfunding kanpaina bat ezakienarentzako eguneko zuk jartzen duzun aportazioaren eguneko 80 itzultzen aldizute hurrengo urteko errenta aitorpenean, eta gainera sariak jasotzen aldituzu, eta horre egin daitezke, adibidez urte osorako bono hori, ez esan dakoa, bono hori egia esan ez duala aipatu, lehen esan dut euro bat eta 3 euro artean direla maileguak, baina bono hori egitekotan 25 eurotan egin zaitezke urte osorako, bale? Eta hasiera baten proiektu honekin hastean, nola egin zenuten materialen aukeraketa? Nola erabaki zenuten, kanpaina denda erosiko dugu, baina ez dugu erosiko ez dakit, kamera bat? Bai, bale, duela 2 urte ingenuen galdeketa bat, eta hortik atera ziren ja jendearen beharrak, eta gero begiratu ditugu martxan dauden esperientzia ezberdinetan zer mailegatzen den gehien bat, edo zer erabiltzen den gehien bat, eta orduan horri jarraituz gure aukeraketa egin genuen, eta orain, tarteka jendea etortzen zaigu, niri hau gustatuko litzaidake hemen egotea, eta orduan, batzuk ja erosi genituen, azaroa maieran erosketa batzuk egin genituelako, orduan horiek ja jendeak eskatutakoak egin erosi ditugu, baina, datorren urteari begira eta crowdfunding kanpainan 5.000 baino gehiago euro jasotzen ari garenez, 5.000 gorako euroiekin ere, erosiko ditugu jendeak eskatzen dizkigun gauzak. Zer da jendeak gehien eramaten duen gauza? Bale, erramintak dira, baina, oraindik ez daukagu esperientzia unirik, hilabete eta erdi daramagu, orduan egia da oraindik datorren urtean igual ja hausnarketa handiago bat egin ahal izango dugu, eta orduan jakinen dugu ez, baina, erramintak erabiltzen dira, eta gero uste ez genituen gauza asko ere bai, bereziak direnak ez, eta adibidez, gehiena erramintak eta berogailuak, baditugu berogailu batzuk, eta egia esan, etorri da jendea, batik berogailua apurtu zitzaiona beste batzuk, igual ez, behar berezia dituztenak edo, eta horiek. Eta gero, badaukagu adibidez makina bat kotoizko, azukrezko horiek egiteko, arroxa horiek aurre jaten dituztenak. Makina horietako bat erosi genuen eta hori adibidez eraman dute. Baita ere etorri zen lehenengo pertsona emakume bat izan zen, eta motozerra txiki badukagu, eta hori eraman zuen bere jardineko zuaitzari arramak edo kentzeko, eta itzultzore etorri zenean emakume etorri zen pozik, eman genien kutxa praktikamente ireki gabe, ez? Eta, olioa falta zitzaiola, berak bota zion, ekarri zigun sobera zeukan olioa, eta oso jatorra eta oso kontentu. Eta holako historia, gutxi batzuk, baina badaude, ez? Eta jendea oso eskerturik osakegu, oso kontentu. Lehen aipatu duzu jendeak eraman dezakela bere materiala edo hor trastotekara eta hor utzi. Nola egin dezakegu hori? Zuekin kontaktuan jarrita edo nola? Hori da, badaukagu trastoteka, badauka bere web horria, trastoteka.com dena, eta hor badago zerrenda bat, nun, egin genuen hasieran,
pues jendeak etxean eduki ezkero zerrenda horietako zerbait ekarri zezakeenak. Orduan zerrenda hor dago, eta tortzen alzarete edo email bat bidali, ze email web horrian badago ere email bat, edo bestela aste arte ostegun edo larun batetan etorri eta ekarri. Eta zergatik erabili beharko genuke trastoteka eta ez hainbeste gauza erosi? Bale, bueno, pues lehen aipatu dut, pixka bat, berriro ere esango berdina, hainbeste ez kontsumitzeko eta kontsumo horrek azkenean eragin batzu ditu, gehien bat, bueno, pues amalurrean, eta gu pentsatzen duguna da, berrerabili baldin badaiteke, pues aukera hori lehenengoa dela, ez? Lehen aipatu duzu erantzun ona jaso duela proiektu honek, nola espero duzu hurrengo urteari begira garatuko dela? Iruditzen zaigu harrera ona izaten jarraituko duela, ze lehenengo egunetan izan baldin badu aurrera begira ere. Orduan iruditzen zaigu aurrera ona eta jarraituko dugu datorren urtean behintzat, 2024an ere trastotekarekin jarraituko dugu, osea que... Utziko dizkizut azken segundotxoak animatzeko jendeari trastotekan parte hartzeko eta haiek baldin badute materialaren bat ez dutena erabiltzen, zuengana eramateko. Bueno, hori zuk esan duzu, hemendik geltokitik deialdea egin, nahi duen pertsona orori bertatik pasatu, materialek ekarri, baina gehien bat ekarri ez baldin badituzte erabiltzen, ongi etorriak izanen dira, baina bestela etorri ikusi zer dagoen, eraman, erabili eta gozatu. Oso ongi Katrin, mila esker elkarrizketa egiteagatik eta zorionak egin duzuen proiektu honengatik. Mila esker zuei elkarrizketagatik. Eskerrik asko. Venga, aio. Aio. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.